Furra-furra dantzatzeko hiru pausu ikasiko ditugu. Eskuak, trena eta aurrera atzera. Has gaitezen eskuak pausua ikasten. Bere izenak dion bezala, eskuekin egingo dugu dantza eta hurrengo eskujokoa egingo dugu. Prest? Kolpe, kolpe, txalo, txalo. Kolpe, kolpe, kriskitinak. Kolpe, kolpe, txalo, txalo, eskutik heldu, gora. Berriz, kolpe, kolpe, txalo, txalo, eskutik heldu, gora. Berriz egin dezagun. Prest? Kolpe, kolpe, txalo, txalo. Kolpe, kolpe, kriskitinak. Kolpe, kolpe, txalo, txalo, eskutik heldu, gora. Berriz, kolpe, kolpe, txalo, txalo, eskutik heldu, gora. Berriz ere, baina pixka bat azkarrago. Prest? Kolpe, kolpe, txalo, txalo, kolpe, kolpe, kriskitinak. Kolpe, kolpe, txalo, txalo, eskutik heldu, gora. Berriz, kolpe, kolpe, txalo, txalo, eskutik heldu, gora. Zoragarri, pausua barneratzeko azken aldia egingo dugu. Prest? Kolpe, kolpe, txalo, txalo, kolpe, kolpe, kriskitinak. Kolpe, kolpe, txalo, txalo, eskutik heldu, gora. Berriz, kolpe, kolpe, txalo, txalo, eskutik heldu, gora. Primeran, ikasi beharreko bigarren pausua trena da. Bere izenak dion bezala, eskuinera jiratuta tren bat eratuko dugu. Eta saltotxoak eginez aurrera egingo dugu. Musikak agintzen duenean, buelta erdi emango dugu kontrako norabideruntz begiratuz. Eta berriz ere saltoka aurrera egingo dugu. Erraza, ezta? Ikasi dezagun orain azkenengo pausua, aurrera atzera. Eskuineko oinarekin hasita hurrengoa egingo dugu. Bat, bi, hiru, orpo, bat, bi, hiru, punta, bat, bi, hiru, orpo, eta eskumaruntz buelta erdi emango dugu. Hauxe bera bi aldiz egingo dugu. Froga dezagun bi aldiz jarraian. Prest! Bat, bi, hiru, orpo, bat, bi, hiru, punta, bat, bi, hiru, orpo eta buelta erdia. Bat, bi, hiru, orpo, bat, bi, hiru, punta, bat, bi, hiru, orpo eta buelta erdia.